Erantzi sortzen da modulo batetik, ekitaldi bat sortzearen ideia daukan muinean duen modulo batetik, eta sortzen da irailaren hasieran hasi ginen ideiarekin, eta helburua zen oinarrian aurkitzea problematika sozial bat edo gai sozial bat, eta ekitaldi baten bidez landu ahal izatea. Oinarrizko gaia izan da harreman afektibo sexualak gazteengan, eta hori zen guk aukeratutako gai soziala gure interesekoa. Orduan, erantzi izan da prozesu oso luze bat guretzat, hasieratik nola eman ekitaldiari forma, izena, eta horretarako egia da lantalde desberdinak egin behar izan ditugu. Bariatzen joan dira lantalde hauek, bai beharren arabera lantalde berriak sortzen joan gara, eta egon dira bai komunikazio taldea, eduki taldea, finantza taldea. Gaurko ekitaldi izangora gaztin artin harreman afektibo sexualak sustatzeko, eta programazio zabal bat ipintzen saiatu ga. Lehenengo eta behin sarreri emongo txau ekitaldi xai, aurkezlik azalduko erabe, zelan jongo lan arratzaldi, eta lehenengo dinamika bat tengo, jentik alkarre ezagutzeko, eta bertan partaidik egon izenak, alkarre handik zozertxu gehiago jakitzeko, eta horite gero azalduko dabe bigarren dinamiki. Bigarren dinamiki izangora gabaz haumeria ikontatetza hauen gauza horrek anonimoki eta espazio seguru bat bermatuaz beste tranquilitatea kontateko eta entzuteko bestik izaten da den bai. Dinamika horretan landuko hori zen gai batzuk oinarritzat hartute preparareu mai inguru bat eta horreaz amaitzen egungoa eta amaieran beste hirugarren mini dinamika bateaz mural digital bat sortuko. Azkanin ez da erreza, 14-13 pertsonako talde baten olako zeo zerrantolatzi, azkarin oso jente desbardinega, iritzi desbardinetakuk eta biharra etxeko oso era desbardinatakau. Orduan horredanak bateratzi askotan ez da erreza izan,